A ver, bai. Bai. Negatiboa. Vale. Aurreko astean eskatu genituen Osasun Sailburuaren, Osakidetzako zuzendariaren eta Osakidetzako Asistentzia Sanitarioko zuzendariaren agerraldiak ba ikusita Osakidetzan ba arretaren kalitatea gero eta okerragoa zela. Gaur daguna oraindik ere ez direla etorri agerraldi hoiek gauzatzera eta azalpenak ematera. Horrekin batera eskatu genuen ere Diputazio Iraunkorra biltzea, zeren, bueno, uda sasoian gaudenez, agerraldi hori gauzatzeko Diputazio Iraunkorra bildu behar da. Bihar legebiltzarreko mailak erabakiko du gure eskariak onartzen diren edo ez. Espero dugu eskari horiek onartzea, zeren arduragabekeria litzateke eta errespetu falta gizartarekiko. Osasun saileko arduradun nagusien eta Osakidetzako arduradun nagusiek indarrean duten kudaketa eredu, planifikazio eta murrizketen ondorioz, ba ikusten ari gara Osakidetzako arreta pazienteekiko ba gero eta okerragoa dela, aurreko astetik ona ez da hobekuntzarik egon, egoerak bere horretan jarraitzen du eta gero eta okerragoa da. Baina Osasun sailak neurriak hartu beharrean egoera horri aurre egiteko, egiten ari dena da, kudeaketa zentratzen ari da komunikazioan eta errua Madrili botatzen, eta horrez gain ere, ba bueno, ba egiten duena da besteak okerrago daudela esan. Eta zer gertatzen ari da? Ba gertatzen ari dena da, eta aurreko astean esan dugu, ospitaletako larrialdiak gainezka daude, beraien aktibitatea 125%-ean igo da, eta normala da, azkenean herritarrok ikusten duguna da lehen arretan ez baldin bagaituzte hartatzen, ba ospitaleko larrialdietara goaz. Gero Ibarreko ospitaleko bigarren solairua itxita dago. Eta horrek Gipuzkoa osoan duen eragina ba handia da eta larria da. Zergaitik? Begira. Zumarragako, Mendaroko eta Arrasateko ospitaletik kirurgiak egitera Donostiako ospitalera bidaltzen dira pazienteak. Eta gero Donostiak egiten duena da paziente horiek errekuperatzeko ba hainbat bidaltzen ditu Eibarreko ospitalera eta hori ezin du egin. Eta horrez gainera ba oheak ere itxita daude, beraz kirurgiak atzeratzen ari dira. Horrez gain ikusten ari gara hamarnaka paziente 180 eguneko epe muga operazio bat egiteko gainditzen eta gaindituta dituztela. Jaurlaritzako dekretuak esaten duenean operazio ohiko operazioak 180 egunen barruan egin behar direla. Eta horrez gain, aurreko astetik ona zer ikusi dugu, ba emergentziek egunero 1600 bat dei jasotzen ari dira, hori kudea ezina da. Ikusi dugu ustailean 23 bat pazientek Araban geratu direla osasun garraio programatu gabe, hau da, beraien konsultetara joateko behar zuten osasun garraioa ba, ez dutela izan. Eta hemendik gertuago ikusi dugu Bidasoako ospitalean ez dago urologiako espezialistarik, orduan barne medikuntzakoak ari dira urologia arloan gaixotasunen bat dutenak ingresatzerakoan barne medikuntzakoak ari dira beraiek hartatzen Donostiako ospitaleko urologiako laguntza telematikoarekin. Eta horrez gain ikusi dugu ere nola paziente bat bidali duten Leonetik sukar hemorragiko krimea jongokoa, paziente hori berez Madrilera bidali behar zuten, baina Madrilek esan zuen ba etzegola baldintzetan hori asumitzeko, eta hona ekarri dute hemengo zerbitzuekin konsultatu gabe eta kontrastatu gabe, prestatu gabe geundenean. Orain dela ja bi urte, ez zegoen ez formakuntzarik, ez protokoloak eguneraturik, jada formatutako profesionalak ere baina hemendik joanak ziren, badakizu leku aldaketa handiak daudela, eta beraz, orain hasi dira behin pazientea hemen dagoenean korrika eta presaka prestatzen. Beraz, eskatzen duguna da, kudeaketa eredu horrekin bukatu behar dela, beti ezin gara atzetik joan, behar duguna da formakuntza, planifikazioa, murrizketak alboratzea eta osasunean inbertitzea. Erdera esango duzu, bai.